kukuaren kanta izateaz gain, kuku oinarrizko emozioa lantzeko programa ere bada. Programa honen bidez, norberaren emozioak ezagutu, kodeatu eta bestenak hobeto ulertzea errazagoa da. Ahozkotasunak oinarritzen da. Honen modu ematen digulako ideia, oroitzapenak, ezagutzak, emozioak, nahiak eta abar kanporatu eta barneratzeko. Lantzen dituen 6 emozioak hauek dira. Haserrea, sorpresa, poza, beldurra, tristura eta nazka. Honen lanketarako eskuartean hormairudiak, ipuinak, emozio txartelak eta hainbat joko ditugu. Ipuinak ez dira itzulpenak, baizik eta bertako idazleak idatzitakoak dira. Euskaraz pentsatu eta euskaraz idatzitakoak. Kuku programarekin ikasleek autonomia garatzen dute eta gero komunikazioa bultzatu. Eta hortaz apartez baita ere oso ondo pasatzen dute.